Kaixo lagunok, gaur euskararen txantxangorriaren bideoklipa egingo dizuegu, baina lehenbizi informazio pixka bat egingo dizuegu, harritza zentzun. Goazen, telesailek parte hartu dute euskararen txantxangorrian. Ekimenak abesti honekin bideoklipa bat egin dugu, eta Donosti Kursaalean egin zuten. Euskararen txantxangorria denon sinbola da, geure sinbola. Euskaraz hitz egiteko gonbidapena, eman egoak euskarari. Orain esan bezala prestatu dugun dantzen dizuegu, espero dugu gustatzea. Zuek ere animatu dantzatzera gurekin, deno gara txantxangorria. Deno gara txantxangorria!